Nik zerbait, euskeraz esaten badut, gaztelera dakitenak ez dute ulertzen. Bino, euskaldun guzio gaztelera ikasi behar izan dugu hemen. Eta mugaz bezala frantsesa. Fran fran horrek ekartzen duela galera behar bada izkuntzaren dako. Eh, hori, hori da pixko bat. Eh? Eta gero horrekin lotuta behar bada babesarena. Eh? Babesa ematen jo izkuntza bati. Ba, bere antolaketak, bere estatuak eta autori. Ez? Eh? Lege babesa. Lege babesa. Eh?